Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kasetaren bideobloga. Autodotoreak eta azkarrak gustuko dituzu? Gaur luxuzko autoen munduan murgilduko gara. Abiadura, indarra eta diseinua uztartzen dituen markari buruz hitz egingo dugu. Bai, Lamborghini. Bere istorioak hau bete hortz utziko zaitu. Ferruccio Lamborghini markaren sortzailea 1916an jaio zen, eta Bigarren Mundu Gerraren ostean traktoreak egiten zituen. Bere enpresa arrakastatsua zen, baina Ferrucciori kotxeak eta diseinua ere gustatzen zitzaizkion. Ferrucciok kotxe azkarrak gustuko zituen, eta Ferrari bat erosi zuen, baina kotxe horrek ez zituen bere nahia guztiak asetu. Hortaz, Ferrari markaren sortzailearekin, Enzo Ferrarirekin, eztabaida izan zuen. Ferrarik Lamborghini mesprezatu zuen, eta Ferruccio Lamborghinik bere marka sortzea erabaki zuen. Marka guztiek bezala evoluzionatu egin du, baina bere oinarriak mantendu egin ditu. Diseinua, abiadura eta batez ere izaera italiarra. Ferruccio Lamborghinik zezenak maite zituen. Horrezagatik Lamborghini askok zezenen izenak dituzte. Esaterako Miura, Murcielago, Gallardo, baltzenekien zein da Lamborghiniren logoa? Bai, horixe, zezen bat. Lamborghini markak beste enpreseekin edo fabrikekin alderatuta kotxe gutxi fabrikatzen ditu. Egunero 20 auto gutxi gora bera. Baina hau da kotxe guztiak eskuz egiten dituztelako. Badakizu zein den Lamborghini batek lortu alduen abiadura maksimoa? Gutxi gora bera 350 kilometro orduko. Eta orain galdetzen dizut zuri Lamborghini marka gustuko duzu? Ala Ferrari marka nahiago duzu? Hau izan da Gazteon kasetaren bideobloga. Beti bezala, eskerrik asko eta laster arte.